Eta gainera gaur Orio Arraun elkarteko 4 lagunen bisita izango dugu. Gurekin izango dira Jon Salsamendi entrenatzailea, Gorka Arraunlari patroia, Martxel Aldai arraunaria eta Jon Arrizabalaga arraunaria. Gabon daukote. Gabon. Gu horrela ikusita, Salsamendi edonork pentsa lezake arraunari bikainak eta perfektuak garela, baina zuek igual hortik ikusiko duzue, hauek zertan mejoratua badukate ba, ezta? Margen pixkat bakazue, mejoratzeko. Margen pixkat bai. Baina, bueno, arraunariak berduna aurreneko pauso eta printzipalena motivazioa, kompromisua izatea. Hori balin bakazue, ingo hori. Zorrate daukagu hori. Hemen jartzen du, 3 minututa hogeian egin ditu dala 5 kilometro, ez dago, ez? Zantxo, baina uretan kilometroka ez da neurtzen dago beste neurri. Bueno, igual dio, zu segi arraunean. Arraunean bai, baina Gorka, eta arraunariak gidatzea eta gobernatzea lan erresa alda? Zu bezalako bai, hauek ja esaneko dira eta hauek aso pixka dide beha. Gaurrea, zuek ere esaneko portatzen zareten, eta gau hon bat pasatzeko moduan gure zer? Itxura hobea, bietan nor dauka? Arraunean, noski. Ik hobia dakak, bai. Eskerrik asko. Dudarik ez da bat. Ni azteko prest, Hortan ere luzenak irabaztuta. Nahi duzunean, Jura. Laukote, eskerrik asko eta gero arte, Jaun Andreok, 10 urte eta gero berriz ere Kontxako bandera irabazi dute. Herrian maitatuak eta arraun munduan miretxiak dira. Orioko arraun elkartetik gaur gurera datoz, Jon Salsamendi, Jon Agirrezabala, Martxel Aldai eta Gorka Aranberri! Hau badaukote, gabon honi etorri. Iepa! Gari gazai. Ongi etorri gure kaxara, zer modu zaudeten? Ondo, gustora? Bai. Bueno, atzean utzi duguna 2017 azenolako urtea, azenolako demoraldia zuentzako Salsamendi, batez ere nola bukatu zen ikusita, ez da? Bai, bukaera bintzat, pelikula onak esate bukaera ona izateela eta guri ere alaxe bukatu zen, bai. Hala ere, bu bukaerarekin bakarrik eratzen gara horrelako momentuekin, baina Jon horratzean pensatzen dugu lan pixka bat eta izardi puska bat eta ordu batzuk eta egongo direla, ez da? Bai, ordu askoko lana, ez? Gaina izan da urtean Jon etorri da eta izan da dena diferentia, baina oso gustua. Oso motza intzaigu, azkenian eguak, gero ikusita resultu bagin motza eta dena intzaigu. Ez da seinale txarra, gaur aldaketa horien guztien inguruan ere hitz egingo dugu, baina Orio Arraun elkartearen inguruko, bideo labur bat ikustearen nahiko genuke. 1869an dago dokumentatuta Orioko Arraun taldeak egindako lehen estropada. Ordutik hona, 100 txapelketa eta bandera irabazi ditu elkarteak. Hain dira asko, ezinezkoa zaigula bideo honetan denak zenbatzea. Kontxako bandera gehien irabazi dituen taldea da. Guztira 32 lortu dituzten mirotzek, 1900 batetik gaur arte. Azkena, pasatzen irailean. 10 urte irabazi gabe egon eta gero, Salsamendiren taldeak bandera Oriora eramatean lortu du berriz ere. Hori gutxi balitz, Espainiako 15 txapelketa irabazi ditu San Nikolas traineruak. Baita 6 Euskadiko txapelketa, 11 Gipuzkoakoak eta Zarauzko 10 bandera. Eta horrela beste makina bat gehiago, Getarian, Ondarroan, Biarritzen, Zumaian, Lekeition, estropadak egiten diren Euskal Herriko txoko guztietan. Azken denboraldian, 2 bandera maitatuenetakoak irabazi dituzte, Kontxakoa eta Zarauzkoa. Lortuko aldute aurten ere amets hori errepikatzea? Kontxako bandera eta ikusiko dugu ze pasatzen den. Hala ere, Gorka, Orio Arraun taldeak hainbesteko palmaresa daukala kontutan izan da, zer da Orioko udaletxeko balkoira ateratak Kontxako bandera astintzea? Hangoetikan ikusi behar da hori. Herri guztiak betetzea eta 10 urte, zuek esan dezuen bezala 10 urte zian, aurreko irabazi gabezala eta jendiak gozek zehon eta hori antzeman zen. Eta ase duzu zuek ja, Orioko gose hori behintzat, ez da? Ez dakit, o berriz iriki dezulua eta oin gehiago nahiko eta... Badakizu zer egin barra da. Bai. Salsamendi jauna, 20 urte Orion... Jauna esate maia zu, pixka... Jon, jarraian, esan behar dudanak ere badauka bere rekorridoa. Zuzemat urte dauzkazu, Jon? Aurten 48. 48, ja. Errespetuz, jauna. Hogietatik 20, Orion Arraunean. Beste 7 Astilleron Arraunean eta entrenatzaile. Bermeon, beste 4 urte entrenatzaile eta Oriora buelta. Eta Oriora buelta gainera, azken lorpen hauek guztiak biltzeko.
Bide hori guztia nola egiten da? Pausoz pauso, egunez egun. Gauz asko pasatzea hainbeste demoran. Nik uste importantena dela momentun indezakezuna, edo iten uste izuena, alik eta ondo nahiten saiatu. Eta bizita bulta asko ematen ditu, eta atek zabale guztia gustatzen zait. Joten ezen tokitan, da nik uste horrek ekarri itela berrizi hori joa, eta aprobetxatu inberda momentua. Eta horrez gain, asko aipatzen da, zure nolabait puntu psikologikoa edo, taldea entrenatzerako garaian, zer du, Jon Salsamendik, psikologotik? Batez, beha dola kaskatu bat, eta beak berdura psikologua. Eta nik azken bilen gustatzen zaite harreman pertsonala hola esan bali maiteke mantentzen mutilakin, ze azkenen nire filosofiatako bat izaten entrenatzeagon launtzen saiatu mutilai izan daiteken arrolari honena izaten. Eta hori lortzeko askotan ez diak kirol kuestillok izaten beste kuestillo batzu dagoen. Bueno, nik uste harreman personal bat ikutzia gustatzen zaitela eta horti dator pixkate, baina naturaltasunez ateratzen zaiten zerbait da. Eta, Martxel, harreman horiek edo Jonekin entrenatzea hori nolakoa da? Bueno, beti da distantzia hori entrenaria eta arrolaian artekoa, baina nik uste beti gertuko harreman bat mantentzen saiatzela eta hortan asmatzeula. Zuk, Jon, urte batzuk badara matzazu Orion Arraunean, aurten etorri da Salsamendi, lehengo demoraldian etorri zen, aldaketa horrela nabarmenenak zeintzuk notatu dituzuzuk? Beste metodo batzuk azkala ez, berak entrenatzeko, bai pesa aldetikan, gero ditugu bere ariketa batzuk ere azkau birikentzako egiten dugun gauz bat, eta ditugu gauza diferente, eta gaina nahi gehiena gustatu zaitena entrenatu jolastuz bezala, entrenamentu motzak. Luzia zian, baina itentzien motzak, jolas bezala iruditzen zaizkibulako. Guri esan digute itxuka ere tarteka entrenatzen duzuela. Hori zer da edo, nola da? Alegia begiak estalita. Antifasa gantzita. Gaina antifasa gartzea ju. Eta horren arrazoia zein da, Jon? Bueno, azken bilen biztakin askotan beste sentidu danak itxaltzitu, eta horrek ituna, profesioa edo deitzen dan hori pixkate eragin zehatzo eta zuzeno eta, pixka lortzeko, eta gero, behar esan den bezala, joku modurare hartzezu, eta pixka talde kohesio hori lortzeakon ere itxuka arronen aritzeak konfiantza asko eskatzeko bat abestian gain, eta, gauza asko daude estetika horren atzetik, baina, hori ere erabiltzen dugu. Eta entrenatzerako garaian, bista ere badaukate, argi dago, ze bestela ikusi emaitzak ere zein izan diren, azken Kontxako bandera eurena da eta. Kontxako bandera historikoa gainera. I've been reading books of old, many legends and myths, Achilles and his Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself at home like this. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody who's some superhuman gift, some superhero. Erremontada aipatu duzu eta... Helmuga hor gertuen Gorka seguraski zuk ikusiko zenuen, parez ze momentutan pentsatu zenuen edo esan zenuen guriadek mutilak irabazi dugu Kontxako bandera. Nik aila baino lehenu esan nuen, baina ikustu nolako pixkat, ailatu ginen momentu kritiko bat izatea Kontxan, olako itxasokin gaina isla eta paso berriko zona hori, nastuta horre hotelako. Eta martxa honen getoztin, ikuste genituen bazetoztila irulau bat olatu honak aprotxatu ezkeo, guria izan zitekela eta alas izan zen. Zuk bukatu baino lehen esan zenuen eta zuek barruan konturatu, Jon ze momentutan konturatu zineten, ostra, irabazi egin dugu. Ni aiatu nintzen nian behitzen nuen urruti ikusten zien, baina ni segundua pasarte, enuen sinisten, eta gero ikusten nuen, ia guri zala, ikarrezko poza. Polita, momentu hori, uretakoa konturatzean bat, ostra, egin dugu galanta, irabazi dugu Kontxako bandera, baina gero, bandera hori hartu eta hori ora, bandera erakustera. Hortxe dugu, Gorka Landerri patroia bandera astintzen, eta herria zoratu eginda. Hau da, eromena, begira balkoia zoratu eginda. Hau da, ambientia. Zuek irabaziko zenituzten Kontxako bandera batzuk denon artean, baina Orioko plaza horrela ikusita, Salsamendi, ze sentitzen du batek trapua eskutan izan da? Ez tekiz, momentu hortan jende, eszenario espektakular bat bihurtzea hori, ezta? Baina norbeak bere barrenen halako pelikula ezberdinak egitzen ditu,
eta uste, balkoi horta ateratze zeanen, ikustezuna, baina sentitzezu gauza oso personalak. Jadanak, bakoitza bere era emate da. Orduan, esan daiteke zure barruko sentsazio jedanak oso intenso bizitzen dituzun momentu eta toki bat bihurtzen dela balkoiak asuntan. Kontxako banderak egien horiok dauzka. Eta horietako batzuk ekarri dituzue gaur, eta hemen ari gara ikusten, Jon, inportaz baizu joango gara gu, hiruok, bandera hauek, nolakoak eta batez ere noizkoak diren ikustera, ze hemen historia pila bat dago. Lehen da biziko hau? Bai. Haupa, eranbio, gabona, Lehen da biziko hau, zarrena. Denetan zarrena. Bai, bueno, hemen hauek piperpotek emateu, Bai. baina hauek oriontzako baltxorrak dira. Pentsatu, eta ez dut gezurrik esango, Hemen. Amentsa dekazue. Bai. 1900 eta bat. Hau da, hori jok lortuzun aurreneko Donostiko Kontxako bandera. 1900 eta bat, konsidentzi bat du. Balearen urtea. Balean bertzok ezautzen bali baituzue. Orduan suertatu zen. Urte berdin hortan, hori jok lortuzun bere Donostiko aurreneko bandera. Eta hau oso ondo gordeta ikutze dugu, beste danak bezala xet, eta bandera honek 117 urte ditu. 117 urte ditu, eta egia da, garai hartan, horrelakoak zirela. Tendentzia hori egiten zuela, ez da? Ematen ziren banderak, hau lehen da bizikoa. Bai. Bigarrena, hau ere kolore antzekoekin, hau da, eta honek ere urtea. Ez da bigarrena. Urtea baino, hemen esaldi nahiko kurioso bat Hau ez da dago. lortutako bigarrena, baina haure piperpotua, eta oso radikala gaina. Franco. Hemen Franco, eta bueno, beste gauza batzuk jartzeitu, baina Gora gauza asko hori jon banderak dia trofeok, banderak dia irabazleari emate zaion horrezko insignia bat, eta holaxe gordetzen dugu. Hau da? Hau da, 39koa. 1939koa. Hemen jartzeune año de la victoria, holako zeu jartzeu. Jartzea aldu. Bueno, egia zuen mesedetan, kolore horia ere, bueno, baina, oso presente dagoela. Bai, bueno, kombinazioa danak guztekoa ez da. Horitik ere badu. Honek berezila duna da, lehen urten haitu zen bandera bat hori joiken dintziluela palmaresetik da berriz berezkuratu berrintzuna eta bat, hauxe da bandera hori. Gero hemen San Pedrotik pixka bat ere badaukagu, ze hemen Errepublika eta kaixo gaur. Garatzen Morea ere sartzen da. Haure oso zarra ikusten amezela, Republika garaikua, ez guk eta hemen gaudenak inorrak ezautu ez deuna, baina... 34koa ez da? 34koa, baina, bueno, ezaguarri edo ezberdintasuna, Republika garaiko bandera dela, eta hor duen ere, hor jok irabazte zitu. Eta hori ere polita ez da? Zuen garaipenen errepaso egiterakoan, historiari errepaso baten zaion. Hori jok ditu 32 bandera, baina aurrenekoa irabazizunetik, 1901 urten irabazizunetik, ez da egon hamarkadarik, hori jo, gutxienez bandera bat irabazi ez dunik. Hori da. Hamarkadak guztietan da, ni uste hori dela hori jotarrok duten merituik gaundina. Eta gero horrela, freskoena daukaguna edo, eskerrik asko, rezienteena, hau da, azkena. Bai. 2017koa, eta hemen ja beste kolore batzuk, hauek ezagunagoak egiten zaizkigu, etxekoagoak ere bai behar bada. Hau da, aurten irabazitakoa, honek ere, bueno, bagutzako berezila, azkena izan dalako, eta gehonek irabazi duelako, ez da? Baina honek izan du bere polemikatxoa. Bere polemikatxoa. Urte askota gero, Donostin inberren, Valentzia alde niñado, esan dutenez, berriz ere Donostiar egingo dute, izan du bere polemikatxoa, baina gutzako beste hiruak bezala eta beste 31ak bezala xe, honek, esan nahi handia du, eta hori jotar guztiontzako esan eten bezala, altxorra handia. Bideoetan eta ikusi dugu, banaka ateratzen zarete balkoira, eta hau, eski honek sekulako karga du, nola eusten da, heldu, eta bilotz asko egin azpildu. Baina, Antxon bion artean egingo dugu. Eta bilon artean. Hori da, hemen heldu, tak, horrela, Gora bandera. Bueno, gutxi gora bera, txalo ere egin dezatzen. Apa, hori jo. Errepaso egin da, Jon. Esango nuke horrela, biztosoena edo, platoan jartzeko modukoena, hause bera dela. Bai, eta bati bat, gehonek irabazitakoa da, eta azkena irabazitakoa da, eta nik uste momentu honetan, omen alditxua edo banderarik merezi bali madu, hause dela. Jarriko dugu platoan beraz. Dagokion lekoa jarriko dugu, venga. Aurtengo Kontxako bandera. Bueno, arraun gozea ezakit, gainontzekoak behintzat asetuta dauzkagu momentuz. Gorka, Orion arraunzaleak direla badakigu, baina gustatuko litzaigu pixka bat hori neurtzea. Zenbateraino da Orion jendea arraunzalea? Gaixotza arte batzutan. Bai? Bai. Gure alagea eta... Muturrerainoko zaletasuna dago alegia. Gainontzeko kirolei eta erreparatzen zaie? Arraunaren gainetik, esan nahi dut?
Gainetik ez dakit. Orio beti izan da arraun herri bat, eta arrantzakin da beti ukidu zer ikusila, eta nik uste aurreneko kirola behintzat Orion arrauna dela, dudik gabe. Gu arraun herri hortara, Oriora joan gara, alegia, zuen inguruan galdetzera, ea oriotarrek arraunaren inguruan zer duten esateko. Orion zer da arrauna? Orion dana. Bestela ez dago besterik hemen. Beste herri batzutan kaso igual ume dauzkate, behaien idolego gal izango da, igual futbolari bat, hemen arraunlariak. Zein, nahi arrauna ez gustatzen egia esan. Oriotarra zea? Bai. Zer nahiago edezu? Softbola. Opa. Orioko arraunlariak, nola ikusten ditugu? Oso ondo, oso ondo. A ber, datorren aurten ekartzen duen banderea, Kontxakoa. Berriro? Berriro. Honen nahi beti irabaztia. Hori ezin da, Ondo, aurten egon da zidea, preparatzen da. Doain fizikoak asko ze preparatu daude. Arraula josia, baina hain kortak ezatezu bezala, maio urinez. Potenteak, Potente, bai, eta, bueno, guztetan... Zentzu guztieta gainera. Hombre, arraunlari beti, noski. Puertas, Javier Puertas. Javier Puertas, eta zer? Munduko txapeldun arraunean? Kontatuko izu beha, ez da lotzatzen bat eta... Barkatu, honein. Arraunean, oberen azari lasan diate. Zuek aborri bat izate. Bizera horrekin ondo, Bai, hau ondorra bilakua. Bueno, arroxa polita da ere. Agian hori hobeto, Bueno. Tximel eta politenak horiz jaztea. Begira. Haupa Orio ala ere, edo ez? Bai. Edo nahi oso San Juan, Ez, hori jo. Hemen entrenamentuan, egunero jarretekan marruz, Ajutien garaian. Eta animatzen dituzu hemen entrenatzen? Hombre, ia mutilak, aurten ikarri eta Kontxako bandera eta hobik, Gila dia. Bai, langilea dia eta gainez oso obedientiak. Mezu bat hemendik? Temporada oain arte haidien bezala jarraitzeko eta suerte temporada guztiako. Hon egin, Vale, Saldak itxura politxaga, derra. Hortan aidea. Oriotarrak, eta tartean ezagun aldere, bai? Puertas jauna, hau jauna dela esango dugu, noski. Bai. Ze, egia Orion, aditu asko dago, jende asko jarraitzen duelako arrauna, baina arituak eta ere bai, bueno, Salsamendi zuk besteak bizinean daramazu arrauna, ze zuri familiatik datorkizun zaletasuna, ez da? Besteak besteetaren gandik. Baita ez. Nire aitak sartu zin arra hori, jaio nintzen egun beren bazkide intzidalako, arraun elkarten, eta behare... Nola? Jaiotako egun berean? Bai, registro zibila egun aurretik, ja kluti pasan nintzen. Lehenengo registroa Orion daukazu, Orio elkartean, Bai. eta gero munduan. Eta hori ez da esatekatik, hori hola da. Eta beha ez da sekula kirolaria izan, baina oso kirolzalea bai, eta arraun mundun arbitrore izanare bai, eta arraun elkartiak 76. urtean berriz formatu zanen edo, orduan behar hor barren entzeon, da beti eukideu grina hori, oriotar arraun grina hori itxen beti eukideu. Ama aldiz naparra duzu. Bai, etxarri aranazua. Ze harreman du amak arraunarekin? Nire 14 urtekin Donosti etorri izan lanea, eta 16 urtekin hori jontzeon ja, eta orduan, odola beti sakarangoa, baino izatez esan daiteke oriotarra dela. Nire ama da, niri lagundu didan pertsonik, gehien lagundu didan pertsona, baino nire amak daramazki, 31 urte, nik arramundun damazkitenak, esanaz, urtero, noiz utzi berdezu. Baino, nik ez dut eta behak inor baino gehiago launtzeit, oseak behare sartu bat mundu. Baina erantzuna zein da? Ze galdera zan. Noiz utzi behar duzu, ama galdetzen dizuna? Nik parrengo zuen, baino urte guzti horietan, beti planteamentuk urte bateko egiteitut, beti. Ni ez nahi ziongo, ni eotia nahi ez toki baten sekula. Ez arraun barrun, ez arraun kanpo. Eta orduan, momentuz urrengo iraila arte, eta ikusiko dugu. Orain amak ez dakit hori esango dizun edo ez, baina amak eta familiak, Jon, zerbait esan nahi dizu. Haupa, Jon, hemen gaude zure beste laumariak. Ikustezu, dotore, beti elkarrekin eta beti zukin muixo handi bat. Oin arrendek, erren sartu baituk. Gorriz, horiz, homorez, beti luk aldatzen. Ia, Jon, love you. Aitatxo, zu bezala raune egingo dugu indartxu.
Txikiak ere zureak dira. Izarri, bai. Bueno, irutik bi behintzat badirudi arraunzaleak direla, lehen da bizik hori ez dakit. San Juanen jaiota dia, irurak txikila enteraturetzanin zeitun hori jabasa ginalako, baina beste bilak ustez San Juan dikane kasta bauela eta horretik aideala jatiraka. Ze zu bakarrik ez, emazteare arraunari olimpikoa izan dakoa da? Bai, eba. Euskal Herriak eman duen emakume arrolari olimpiko bakarra, historia. Eta baino inorrek ezautu ez duna. Zuen etxean beste zerbaiti buruz hitz egiten duzue? Nere etxen arraunataz oso gutxi hitzitea. Nere oengo etxen, bai. Nere etxen ez arrauneko argazkilik, ez arrauneko figurarik, eta itxea aldatzen naizenen, hiru metxiki zaindu berra daude, eta oso gutxi hitzeite dugu arraunataz. Gaur batez, gaur... Antza, patroi eskua dauzkat orduan. Hiruretan finen abeazan, eta dudik gabe, baino. Finak eskuak ahotsa sendoa alere. Eta lehen ere aritu gara, Gorkak zer esaten ote duen berak ere ez dakiela zuek, Jon Martxel, ulertzen diozue, esaten duen guztia? Bueno, ulertu, haitu itezu, eta bai, ulertu askotan depende bakoitza nola di joan da, ez? Zu ze haitu bakoitza dezkapere gauzak nik gauz batzu haitzitut, eta gio bestela... Bakoitza baki, zate unan arabera, beak zertan zen. Nori ari den, ez da? Patroi bakoitzak bere koletilak eta dauzka. Gorkak ze esaten du behin berriz, Martxel? Atake. Atake. Batez ere, atake. Ez dakit, beha esate bau. Gure pulsazio askotan jotea eta ez gara ondo batuko igual. Ba, ez bada. Gorka Aranberriren irudiak ikusiko ditu. ¡Ay! ¡Ay! ¡Váyate! ¡Luce! ¡Ay! ¡Burú aquí! ¡Mueve el bote! ¡Ay! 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 ¡Mutilak! ¡Guriadek, sinistu! Guriadek sinistu hori, bai, hori ulertu dugu. Hori azken kontxan izan zen ez da? Eta sinistu eta azkenean efektibamente irabazi. Ega, komunikazioa izaten dela nahiko onomatopeikoa, ez da? Esan nahi dut. Eta horrekin badakizu indarra egin barra dagoela behintzat. Ba, hoi arrola jai bukera markatzea bezala. Ez dakit. Galdera bat, Jon eta Martxel, errespetu gehiago nori zaio? Entrenatzaileari edo patroiari? Bideai, ez, azkenean, bideak ez dakeola, bai, Gorka uretan azkenean, uretan gaudenean Gorka gaintzen gaitu dena. Entrena hori eta Gorka bera da, uretan guaztenean gure lemazaino, osake... Bai, bueno, Jonekin beste errespetua da, nik uste uretatik kanpo Gorkakin ez da ona. Ze Gorka ja taldeki da eta bere bromak eta zea, Jonekin bai, baina beste maila baten nik uste, hortan bai. Ikusi dugu Gorkak sekulako gautxa dukala, gainerakoak kantatzen eta zer moduz molgatzen zarete, mutilak? Gabonetako hortan nahiko horredik unen genuen da. Aurten ere ikusi zaituztegu egia. Oso animatuta. Guztuak bai, Nola baita aritu ginen, orain kantatu behar dugu denok elkarrekin. Ze pentsatzen dut Orio tarrentzat, Orioko arraunlari taldearentzat, Benito ere izango dela, zerbait ez da? Ana saltzea. Benitok badauka abesti bat. Bea gaina oso salia da, Bai. Oso salia da. Ospakizun egunean, txapela horia erekin enean ikusi genuen. Kantatuko dugu Mirotzarena denok. Goi-goian gure kaxa bukatzeko, bai? Venga, eskaileratara igoko gara, zuek ere jarri zutik, eta Benitorenarekin amaitu behar dugu gaurko gure kaxa esan bezala fundamentuz. Orioko arraunariak eta patroia eta entrenatzailea denak kantari jarri hor ditugu. Bueno, mutilak lehen da bizti eskarrik asko etortzegatik, plazer bat izan da. 6 horrelaxe eta 2018 ere aurrekoa bezain, oparoa edo oparoagoa izan da dira. Saiakera egingo dugu eta abertze pasatzen den. Hau da postura, Julen. Eman play, nola da? Arraunariena, horrelaxe ekieto parau. Eta joan baino lehen, ze Oriotik oso apartez, bihar arralderagoaz, bihar gure kaxan Goenkaleko Koldo eta Goenkaleko Leonor. Play Benitori, eskerrik asko, gabon pasa, haupa Orio. Ez ara inoiz, bakarri joango, Mirotz gogoa zure arnasa izango.